memoriaren lana sekula amaitzen ez den lan bat dela. Bigarrenik esango nuke, eta Argentinari begira gaur egun bizi duten egoera kontutan hartuta, ez daudela betiko garaipenak, eta memoriaren inguruko, errelatoren inguruko eztabaida eta borroka etengabea dela. Argentinan pentsatzen zuten, zuk esan bezala, bazirela, oroar, inork dudan jartzen ez zituen zenbait egi iraganeko errelatorren inguruan. Eta Mileiren etorrerak eta berarekin batera ultraeskuindar gobernu horrek aurrera eramaten ari dituen politikak egi horiek zalantzan jarri ditu. Eta horrek eramaten ditu Argentinar memoria mugimenduei, baina baita ere mugimendu sozial eta politikoei ulertzera borroka horretan jarraitu behar dutela. Eta nik uste dut hori guretzat irakaspena badela. Batetik, badagola bidea egiterik gertatu den guzti hori kontutan eta aintzat hartzeko, errelato amankomun bat eraikitzeko, eta bigarrenik ere irakaspen importantea borroka hori etengabea eta betiko dela. Bueno, sareen mundua nik ez dut gehiegi ezagutzen egia esan, baina ezagutzen dudan gutxi horretan, eta batez ere nik badaukate seme bat, 19 urtekoa, eta askotan hitz egiten dut berarekin horretaz. Egia da dela gaur egun, politika ulertzeko modu bat, nun ez diren liburuak irakurtzen, ez diren hitzaldiak entzuten, egiten da baina askoz gutxiago. Eta batez ere da zuk esaten duzuna, TikToken bideo motz bat, edo Instagramen, edo dena delakoa. Egia da, gaur egun eskerrak egiten duela hori ere, eskerrak ere kokatzen ditu bere mezuak horrelako sareetan. Baina batzutan gauza batzuk ezin dira 30 segundoko bideo batean azaldu. Eta hor daukagu arazoa. Erresagoa da mezu populista bat, simplea eta hutsa ematea, eta hori da eskuin muturrak egiten duena. Eta guk hori, edo horren atzean azaltzeko ezin dugu 30 segundutan egin, eta behar dugu gehiago. Eta horri irabazten ari digute partida maila batean. Hau esan da, lehen aipatzen nuen, hausnarketa egiten jarraitu behar dugu, baina nik ez nioke baloreak enduko zuzenean hitz egitearen beharrari. Guk ezker abertzaleak, eta Bilduk azkenekoa urte luzetan, garrantzia handia eman dio zuzenean komunikatzearen beharrari, etorkizunean ere horrela izango da,